parlamentaria del Grupo EH Bildu a fin de que explique la valoración que el Departamento de Educación realiza sobre los resultados obtenidos por la Comunidad Autónoma del País Vasco en el informe internacional PIRS 2016. Damos la bienvenida a la señora consejera Cristina Uriarte, a la viceconsejera de Educación, Miren Maite Alonso Arana, y a Xavier Aizpurua Tellería, el director del ISEI IBEI. Bueno, eskerrik asko, tiene la palabra la señora Ubera por parte de EH Bildu. Eskerrik asko, mahaiburu andrea, eta egun onak hezkuntza saileko ordezkariei. Bueno, espero dezagun gaurko agerraldia ez bilakatzea hezkuntza saiak beste plan bat iragartzeko agerraldia, ez izatea agerraldi bat beste behin ere irakurketa plana saltzeko baliatuko duen agerraldi bat, hezkuntza komunitatea ez dagoelako salmenta eta erosketa produktuen inguruan aritzeko, marketing jokuetarako. Hezkuntza komunitateak behar duena babesa, bitartekoak, garaiei egokitutako neurriak direlako. Errora joango diren neurriak eta ez ikastetxeei zama gehiago suposatzen dien erantzunak, komunikabidetan oso ondo geratzen direnak, baina ikastetxeetan mundu guztiak dakienak ez direnak, baliagarriak edo ez dutenak zentzurik. Izan ere, hezkuntza komunitateko edornork dakielako, ikastetxetako irakasleek badakitelako, irakurketaren bidez lantzen den ulermena, sintesiak egiteko edo eta ondoriak ateratzeko gaitasuna ez dela plan soil batekin lantzen, baizik eta zehar lerro ikuspegi batetatik, ikuspegi integral batetatik, gainerako alor guztietan lantzen den gaitasuna dela, eta aldi berean beharrezkoa dena beste kompetentzietan eta aurrera egiteko, ez? Oinarri-oinarrizko tresna bat da. Eta garaiak aldatu diren honetan, teknologien garaian gaudenez, ikertu egin beharko genuke, asmatu beharko genuke, nola landu kompetentzia hau, bai? Ze garaiak guztiz aldatu direlako. Hori esan da, diagnostikotik hasi nahiko nuke, izan ere, neurrietan adostasunak bilatu nahi baldin badira, guretzat behintzat importantea delako diagnostikoa konpartitzea eta diagnostikoan adostasun bat izatea. Bai, eta hemen gaudenak, ez dakit diagnostikoa konpartitzen dugun edo diagnostikoan bat gatozen. Baina argi geratu daena da, beste behin eta berriro ere, ebaluazio referentzia desberdinak bat datozela hezkuntza sistemaren ebaluazioan. PISA 2015, ISEI IBEIko ebaluazio diagnostikoa, PILS 2016, guztiak bat datoz. Eta guztiek gainerakoen emaitzak berresten dituzte, beraz ez da kontu isolatu bat, ez da kontu puntual bat. Eta naiz eta nazioarteko ebaluazio tresna hauek, ez izan, guretzat behintzat, erreferentzia nagusi, arrisko handia daukatelako bideratzera, rankinak egitera, eta ez benetan ikasleen hezkuntza ibilbideak hobetzera, gure hezkuntza sistema hobetzera, pentsatzen dugu kontutan hartzekoak direla, gainera ere, ikusi dugulako ere, hezkuntza komunitatearen diagnostiko emaitza eta arazpenekin bat datozela, dokumento guzti hauetan, erreferentzia ebaluazio guzti hauetan jasotzen dena. Beraz, guzti honetatik zerbait argi geratu baldin bada, hezkuntzan irudikatu nahi den oasia ez dagoela oasirik hezkuntzan. Eta baldin bazegoen, garai batetan, bukatu dela. Hori iruditzen zaigu argi geratu dela. PILSeko azken txostena aztertuta, hainbat datu deigarri ageri zaizkigu EAeri dagokionean, gure ustez hausnarketa merezi dutenak, kontutan hartzekoak direnak, baldin eta benetan ez baduguna ibestaldera begiratzea, errora joan nahi baldin badugu eta konponbidea jarri nahi baldin badugu, ez? Garbi ikusten da, EAeko emaitzak batazbesteko emaitzetatik bera dagoela. Grafiko honetan, argi geratzen da, EAeko emaitzak 517 puntu batazbestekotik bera dagoela.
Maila hartainean kokatzen da, maila hartainean kokatzen gara, Espainiako mailara ere ez gara iristen, eta Espainiakoarekin egiten dut alderaketa ohitura dago dugulako beti Espainiara begiratzeko, irudikatzeko zer zein ondo gauden eta zein ondo doakigun, ez? Egin diren frogoetatik ere, Espainian okerren dauden ikasleen portzentaia 103% da, eta EAen 104% da, okerren aurkitzen diren portzentaia. Hor, agertzen zaizkigun datuak. Espainiako estatua da, izekak eragin txikiena duena ikasleen emaitzetan, hau da, emaitzak esperotakoak dira kontutan izan da zein den izek adirazlea Espainian. Baina, EAeko izeka kontutan hartuta, gure emaitzak ez dira esperotakoak eta baxuagoak dira. Digarria egiten da ere, EAen, ikastetxeen titularitateak duen eragina. 25 puntukoa da. Eta izek adirazleak endutare, hori hainbatetan aztertu izan dugu agerraldi hauetan, ba, izei bek egindako ebaluazio diagnostikoetan ere, ikastetxaren tipologiak duen eragina, ba, handia izaten jarraitzen du gure erkidegoan, deigarria. Arreta deitzen digu ere txostenean, Pilsen txostenean ere, EAen, sentido de pertenencia al centro, delako adirazlea, ba, konparatuta beste autonomia batzuekin txikiagoa dela. Argi ikusten da, sentido de la pertenencia altuago daukaten erkidegoetan, emaitzako beak lortu dituztela. Txosten horretan ere, EAeko irakasleen asebetetzen maila ere ez da oso asebetea. Soilik zerbait asebetea dago 162%, eta gutxi asebetea dago 126%. Irakasleen esperientzia eta lan urteak aztertzen dira ere Pearson txosten honetan, hainbat adierazle desberdin aztertzen dira, eta horietako bat ere hau da. Eta bueno, ba, hor ikusten dugu ere EAeko datuak benetan tristeak direla, eta bat datozela ba, hainbat azkenengo urteetan egin diren hainbat mobilizazioetan eta eskatzen ari denarekin, ez? EAen, 163%, 20 urtetik berakoan kokatzen da. Lan urteak eta esperientziari dagokienean, txosten horretan jasotzen da. Eta 114%, 5 urtetik berako lan esperientziarekin aurkitzen da. Gaztela eta Leonen, adibidez, 103% soilik denean, 5 urtetik berako tarte horretan kokatzen dena. Hauek dira adierazle batzuk, non ikusten den, emaitzekin, errendimenduan, eragina daukatenak. Gero beste hainbat adierazle ere agertzen dira, eragina daukatenak errendimenduan, eta oso ezagunak ditugunak, ba, izein ibeinko txostenetan ere agertzen direnak, baina, bueno, espero dut, beste adierazleetan ere, ba, sailburuak sakontzeko aukera izango duela. Beraz, baditugu, zenbait adierazle, zenbait gako errepikatzen dijoazenak txosten desberdinetan, ba, gure ustez kontutan hartu beharko liratezkenak, zeren noski ez da hemen txosten honetan PIRLS 2016an ateratzen diren emaitzak soilik, ze gero joaten bagara ere PISARA joaten bagara konpresio lektorara ere, ba, emaitza argia da, ez? Osea, errepikatzen dira datuak, txosten guztietan. Beraz, ondorioak eta emaitzak, behin eta berriro, hor daude, konstante bat da, ez? Beraz, iruditzen zaigu, konstantea denean, ba, kontutan hartzekoa dela. Eta gero, Pilsen ere, azterketa egiten baldin badugu, beste autonomiekin, ba, ikusi besterik ez dago, gu nun kokatzen garen, ez? Zait, oso grafiko interesgarriak direla. Baina, bueno, lehenengo txanda honetan jakineko genukena da hezkuntza sailak berak ze balorazio egiten duen 2016ko txostenaren inguruan, ea esperotako emaitzak diren edo ez, berak nola baloratzen duen ere, berak egindako evaluazio eta
jasotzen denarekin eta hemen jasotzen denarekin, ze ondorio ateratzen duen, baliogarritasuna ematen dion txosten honi edo ez, guri deigarriak egin zaizkigun adierazleak ere ea hezkuntza sailari deigarriak egin zaizkion, baina batez ere interesatzen zaiguna da eta jakin nahi duguna da hemendik aurrera hezkuntza sailak zer egingo du. Zer egingo du etengabe berazko joera hori, daramagun berazko joera hori geratzeko? Zein neurri hartuko ditu horretarako? Zein da zuen egitasmoa ikusita gertatzen ari denari aurre egiteko? Hori da gaurkoan eskertuko genukena, ze orain arte guk ez dugu ikusi, ez? Zuen ekimena zein da horri aurre egiteko? Beraz, espero duguna da, gaurko agerraldian ere, joera hori aldatzea eta benetan ikustea hezkuntza saila egitasmo bat duela, ekimenak dituela, ba, dugun berazko tendentzia hori joera aldaketa bat emateko. Azkenean tendentzia bada, errepikatzen ari dena. Beraz, eskertuko nizueke, ba, lehengo txanda honetan, aliketa argibiderik sakonenak ematea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ubera Andrea, Sailburu Andrea, zurea da hitza. Eskerrik asko, eta egunon, batzorde honetako presidente Andrea, legebiltzarkideok, egunon guztioi. Gaur bi agerraldi ditugu eta biak ebaluazioekin nolabait erlazionatuta. Horregatik, gaur, nerekin batera, Xabier Aizpurua, Isei-Beiko zuzendari eta Maite Alonso, hezkuntza sailburu ordea daude. Irakurmenen aurrera bidaren nazioarteko ikerketak, Progress in International Reading Literacy Study, urteak dara matza lehen hezkuntzako laugarren mailako ikaslengan funtsezko gaitasun bat ikertzen, irakurmena. Eta zuk eskatu duzun bezala, agerraldi honetan, gustatuko litzaizuke, saiak atera dituen emaitzen inguruan egiten duen balorazioa eta neurriak. Beraz, pasaren abeduaren hasieran argitaratutako txostenak zehaz aztertzen ditu 2006ko PILS ikerketak estatu mailan izan dituen emaitzak eta txosten hori publikoa da. Eta zuk oraintze bertan egin duzu deskribapen bat oso sakona eta adierazu duzu emaitza guztiak beraz ez dut errepikatuko. Bosgarren ikerketa hau hezkuntza errendimendua ebaluatzeko nazioarteko elkarteak irakurmenaren ikasketaren gainean 1991garren urtetik ona. 1991garrean egin zuten lehenengoa. Garai hartan irakurmenaren ikerketa esaten zitzaiona. 2001garren urtean aldatu zen izena, gaurko PILS eta orduan hasi zen 5 urtetik behin aplikatzen. Estatuan, ikerketa horretan presentzia egonkorra dugu guk, azkeneko hiru PILS zikloetan parte hartu dugu eta 2006, 2011 eta 2016garren urteetan. Emaitza kognitiboz gain, txostenak bestelako emaitzak ere aztertzen ditu. Hainbat kapitulutan, hainbat testu inguru aldaera kontuan hartuta. Esate baterako, indize sozioekonomiko eta kulturala, irakurtzeko ohiturak, ikasketa testu ingurua eta irakurmenean tartean izaten diren aldaerak. Gainera, ikerketako kapitulo bat ere badu, erresilientzian eragin positiboa daukaten aldaerak aztertzeko. Erresilientzia hezkuntzaren arloan behintzat onakoa da, testu inguru sozioekonomiko nahiz kultural kaltegarria daukaten ikaslek errendimendu akademiko ona emateko daukaten gaitasuna. El marco conceptual del estudio PILS distingue tres grandes aspectos o dominios a la hora de evaluar la comprensión lectora. Los propósitos de lectura, los procesos de comprensión y la actitud ante la lectura. Los dos primeros marcan claramente la estructura y el diseño de la evaluación, que se materializa en los cuadernillos de la prueba, mientras que la actitud ante la lectura ocupa un lugar destacado en los contextos de aprendizaje, familiar, escolar y personal, de los que PILS recopila abundante información a través de los cuestionarios a alumnos, padres o tutores legales, profesores y directores de los centros. Además, el estudio tiene entre sus objetivos buscar posibles relaciones que abran vías de explicación y directrices para la mejora futura del aprendizaje de la lectura. PILS define la comprensión lectora como la habilidad para comprender y utilizar las formas lingüísticas requeridas y o valoradas por el individuo. Los lectores son capaces de construir significado a partir de una variedad de textos. Leen para aprender, para participar en las comunidades de lectores del ámbito escolar y de la vida cotidiana y para su disfrute personal. PILS
Ikerketaren iritziz, irakurmena irakurtzeko motivazioaren arabera baldintzatzen da, eta bi asmo bereizten ditu. Esperientzia literarioa bizitzea, pertsonazki gustora egoteko gehienetan, eta informazioa eskuratu eta erabiltzea, besteekiko, harremanetarako edo ikasteko tresna izateko. Ziklo batetik urrengora, gero eta herrialde gehiago ari dira parte hartzen PILS ikerketan. Irakurmenaren neurketa zabalagoa eta berriagoa egin nahian, 60 herrialde baino gehiago hartu dute parte 2016ko PILS ikerketan. Haietako batzuek, gainera, neurketa maila gehigarriak ere erabili dituzte. Munduko herrialde guztietako gobernuak eta hezkuntza sistemek baliabide material eta langile asko jartzen dute irakurketa bultzatu eta irakurmena lantzeko hezkuntza maila guztietan. Irakurmenaren garapena funtsezkoa da herritarrak hasteko eta handitzeko prozesuetan. Eskolan hasi bezain pronto eta orokorrean bere bizi guztian. Herrialden etorkizuna, jende, kultura zein ekonomiarena, herritarren hezkuntza mailaren araberakoa da neurri handian. Herritarren gaitasun sozialak eta profesionalak asko baldintzatzen baitu horrek. Estatuan gure autonomia erkidegoak ez ezik beste 6 autonomia erkidegok ere Andaluzia, Asturias, Gaztela, León, Katalunia, Madrid eta Errioxa lagina handitu dute 2016garren urtean, berain berezko datu esanguratsuak edukitzeko. En un enfoque global, el informe PIRS también establece la influencia que el contexto de aprendizaje del alumno, el entorno familiar y el entorno escolar tienen en el rendimiento en comprensión lectora. Para ello, muy brevemente, se define como representativos los siguientes índices. Sentido de pertenencia de los estudiantes al centro educativo. Seguridad de los estudiantes en la lectura. Gusto de los estudiantes por la lectura. Gusto de los padres por la lectura. Asistencia de educación infantil. Apoyo recibido en casa. Énfasis del centro en el éxito académico. Satisfacción de los profesores y experiencia de los profesores. De esta forma, los índices elegidos van más allá de los aspectos socioeconómicos y profundizan en temas personales, familiares y del entorno escolar. La construcción de estos índices permite la comparación entre países y regiones y, además, de esta manera se pueden analizar la influencia de estos factores en los resultados de los estudiantes. Tal y como se refiere en el informe PILS, los resultados en comprensión lectora están íntimamente relacionados con el gusto por la lectura de los alumnos y alumnas y el gusto por la lectura de los padres. En el conjunto de los países y regiones que se incluyen en este informe, se pone de manifiesto que a mayor gusto por la lectura del alumnado, mejores son sus resultados. Esta relación también se da entre el gusto por la lectura de los padres y el rendimiento de los alumnos. La necesidad de mejora en la competencia lectora ya es una necesidad identificada en las evaluaciones diagnósticas y en otras evaluaciones. Los resultados de PIRS vienen a corroborarlo. Esto nos ha permitido, en cierta manera, anticiparnos en las medidas a adoptar para la mejora del sistema. Justifikatzeko galderei erantzunez, Ubera Anderea, sail hau, gobernu hau, ikuspegi integrala eta koordinatua baliatuz, legegintzaldi honen hasiera-hasieratik jardun da irakurmena hobetzeko ekintza sorta lantzen, eta beste kompetentzietan baita ere. Eta hala, Euskadiko irakurketa plan berria aurkeztu genuen pasaden urtarrien 31. Plan berri honi irakurketa plana deritzo. Haren bidez, hezkuntza sailak laguntza eta babes baliabideen multzo bat jartzen du hezkuntza komunitatearen eskura. Ekimen honen helburua da, hain zuzen, gure ikasleen irakurmena hobetzea eta haien artean irakurzaletasuna bultzatzea. Irakurmena oinarrizko komunikazio trebetasuna da. Gainera, eragin zuzena dauka edukien ikasketan eta pertsonen garapen pertsonalean eta garapen sozialean. Irakurmenaren garapenak zerikusia dauka hizkuntzen integrazioaren planteamenduekin. Izan ere, hizkuntzen arteko ezberdintasunetatik haratago, irakurmenaren estrategiak zeharkakoak dira, oinarrizko kompetentziak eta irakurzaletasunerako motivazioa diren bezalaxe. Baieztapen honek behartu egiten ditu irakasleak taldetako plangintzak eta talde lana lantzera, eta albidentzen du, gainera, oinarri elebiduna duen ereduaren ezaugarriak aprobetsatzea. Bestalde, testuak ondo eta zuzen ulertzeak eragin zuzena du ikasgai guztietan. Irakurketarekin lotura zuzena duten ikasgaietatik harago, literatura edo euskara ikasgaiak kasu. Horregatik, hezkuntza sailak estrategiko deritzo irakurketa hobetzeko lanean azpimarra jartzeari, gainerako hezkuntza edukietan ere hobetzeko funtsezkoa lanabesa baita hori. Testuak zuzen eta egoki ulertzearen eragina globala da. Ikaslearen ikasketa prozesuko gainerako eremuetan gertatzen den legez, irakaslea da lanabes berri honen erabileraren erreferente nagusia. Horregatik, irakurketa planaren helburua da,
irakaslei ikastetzen irakurketa plana diseinatzen laguntzea, ikaslekiko jarduera hobetzeko. Hau da, ikasleen irakurmena optimizatzea. Ikaslea izan dadila, beharrezko duen informazioa ulertzeko eta eskuratzeko gai, aizialdean atsegina sortaraziko dion irakurketa ohitura hartzeko gai, eta ahozko zein idatzizko komunikazioa hobetzeko gai. Irakurketa planak, beraz, ikastetxe bakoitzeko irakurketa plana diseinatzeko gomendio jasotzen ditu, beti ere ikastetxe bakoitzeko hizkuntza proiektorekin lotura estuan. Ikastetxeko errealitateak definituko ditu erritmo eta helburuak, baina beti honako zaugarri hauek aintzak harturik. Malgua eta moldakorra izatea, gradualki aplikatzea, aniztasunari arreta ematea eta erantzunkidetasuna. Muy brevemente, el trabajo en torno a la lectura en los centros educativos se puede estructurar en torno a tres grandes ejes de actuación. Aprender a leer se entiende como el desarrollo de la capacidad de leer, de llegar a la consecución de habilidades funcionales básicas de la lectura. Es el ámbito relacionado con la alfabetización y lectura eficaz con fluidez. Leer para aprender hace referencia a la lectura como vehículo fundamental para el desarrollo del conocimiento y para el aprendizaje tanto en el ámbito escolar como fuera de él. Se centra en ayudar a los alumnas y alumnos a ser lectoras y lectores competentes para mejorar su acceso a la información, el descubrimiento y la ampliación de conocimientos. Y el hábito lector. El desarrollo del hábito lector tiene como finalidad extender entre el alumnado la costumbre de leer autónomamente y con diferentes finalidades textos de todo tipo. El desarrollo del hábito lector supone tanto despertar la curiosidad y afición lectora como apuntalar esta afición y encontrar el placer que reporta el acceso al conocimiento que ofrece la lectura. Los tres ejes están interrelacionados, de manera que la mejora en uno de ellos provoca mejora en los otros dos. El desarrollo del hábito lector facilita el uso de la lectura para generar conocimiento, para aprender y compartir lo aprendido, mientras que cuanto más y mejor se utilice la lectura con finalidad instructiva, más y mejor se facilitará el desarrollo del hábito lector. Por ello, los tres ejes sirven para estructurar las decisiones en torno a la lectura. De manera complementaria y para dar soporte a todos los contenidos recogidos en el Plan Lector, se ha creado una nueva herramienta web puesta al servicio de los centros educativos. Denominada Irakurgunea, esta web nace con vocación de ser un espacio dinámico, una agora de conocimiento, un entorno de trabajo colaborativo que podrá enriquecerse con las aportaciones de las acciones que se desarrollen en los diferentes centros. Irakurgunea es una herramienta relacionada con la dimensión digital. Como no podía ser de otra forma, los materiales y recursos digitales contribuyen de manera significativa en el desarrollo de la competencia lectora y, sin ninguna duda, en la socialización de las buenas prácticas que se desarrollan en los centros educativos del País Vasco. También está previsto incluir un espacio dirigido a las familias en el que se pueden recoger recomendaciones, iniciativas o sugerencias relacionadas con la lectura. Komentatu dugun bezala, garrantzi handiko da irakasleak irakurketak aguntuetan ondo prestatuta egotea. Hori izango baita zentroko irakurketa plana taxutzeko eskolak irakurketari buruz erabakiak hartzeko oinarria. Erabaki horien abia puntua kontzientzia eta sensibilizazioa izango dira. Irakasle guztiek irakurketa zenbateraino garrantzitsua den ulertzea, zer ezaugarri dituen, zer prozesu dituen eta zer estrategia behar diren ikasleak gidatzeko testuak ulertzeko prozesuan. Hala, irakurria ulertzeko gaitasuna betzeko lana kontzeptzio horietatik abiarazi daiteke, eta sistematikoki txertatu gai eta etapa guztietan, akordioen bidez eta organizatu eta planifikatutako ekintzen bidez ikaslei irakurle onak izateko laguntzeko. Hezkuntza sailak horregatik prestakuntza ekimen global bat jarri du oinarrizko hezkuntzako eskolak, lehen hezkuntzakoak eta derrigorrezko bigarren hezkuntzakoak, ematen dituzten ikastetxe publiko guztien eskura. 2017-2018, 2018-2019 eta 2019-2020 ikasturteetan garatuko dena. Ekimen horren barruan, irakasleia aholku emateko zerbitzuaren bidez, hezkuntza sailak irakurketako ulermenaren gaineko oinarrizko prestakuntza modulu bat ere jarri du martxan. Eta hor hartzen diren erabakiak aintzat hartuko dira zentroko irakurketa planerako. Bestalde, irale programaren barruan ere, irakasleak alfabetatzeko eta euskalduntzeko programa, irakurketa propio lantzen den bi ikastaro eskaintzen dira. R300 ikastaroa, irakasgaitasuna eta hizkuntza gaitasuna sendotzeko ikastaroa, eta R800 ikastaroa, hizkuntza kompetentzia jardun didaktikoan. Komunikazioa linguistikoa kompetentzia garatzeko presgaran dagoen eskaintza gastu gabe. Como ya hemos comentado, es fundamental despertar el interés o el gusto por la lectura desde etapas tempranas. Tal y como se refiere en el informe PIRS, los resultados en comprensión lectora están íntimamente relacionados con el gusto por la lectura de los alumnos y el gusto de la lectura de los padres. En el conjunto de los países y regiones que se incluyen en este informe se pone en manifiesto que a mayor gusto por la lectura de los alumnos, mejores son sus resultados.
Esta relación también se da entre el gusto de la lectura de los padres y el rendimiento de los alumnos. De manera coordinada, el Departamento de Cultura y Política Lingüística y el Departamento de Educación trabajan conjuntamente en la iniciativa presentada el pasado 12 de enero para ofrecer talleres prácticos al profesorado para promover la lectura en euskera entre niños y jóvenes en los centros de educación infantil, primaria y educación secundaria obligatoria de Euskadi. Este proyecto persigue varios objetivos ligados tanto a la promoción de la afición a la lectura como al desarrollo del euskera. Como les he indicado, el primero de los objetivos es promover la lectura en euskera entre niños y jóvenes. Además, se busca impulsar la motivación por la lectura entre el profesorado. El propósito es que profesores y profesoras sean intermediarios eficaces y motivados para impulsar la lectura entre niños y jóvenes. De la mano de personas expertas de literatura infantil y juvenil, se les presentan libros de calidad en euskera, se les explica cómo utilizar los distintos formatos literarios y con quién, y asimismo se les forma en torno a distintas estrategias para promover la afición a la lectura. Euskararen erabilera sustatuko da. Ikasleek euskarazko kalitatezko liburu berriak ezagutuko dituzte urtero eta hoien inguruan hitz egingo dute haien artean. Ekimena oso baliagarri izango da euskara menperatzen ez duten gazteek beren maila hobe dezaten. Proiektuaren helburua haur eta gazteek euskara eta euskarazko literatura gozamenarekin lotzea da. Ekimen honen bitartez aurren garapen emozionala, intelektuala eta afektiboa sustatuko da euskarazko haur literaturarekin gozatzen duten bitartean. Ikastetxeak eta ikasleak ere gehiago inplikatuko dira irakurtzeko zaletasuna sustatzeko eginkizunean. Adicionalmente, en relación al entorno, se promoverá la cooperación entre las bibliotecas municipales y centros escolares, aglutinando distintos recursos públicos en el esfuerzo de promover la afición a la lectura entre niños y jóvenes. En ese enfoque global, el informe PIS también establece la influencia que el contexto de aprendizaje del alumno, el entorno familiar y el entorno escolar tienen en el rendimiento de la comprensión lectora. En esta línea de trabajo que influye en el entorno familiar y escolar para una mejora del rendimiento de la comprensión lectora, están las distintas actuaciones desarrolladas tanto por el Departamento de Educación como por el Departamento de Cultura y Política Lingüística en las distintas bibliotecas. Desde las bibliotecas escolares se desarrollan de manera permanente actividades de fomento de la lectura, tanto en jornada lectiva del centro como en la jornada extraescolar. En jornada lectiva del centro, actividades dirigidas al profesorado de colaboración y apoyo, actividades dirigidas a la optimización y el mantenimiento operativo de recursos, actividades dirigidas a la coordinación y dinamización de actividades complementarias y extraescolares. Y en la jornada extraescolar, actividades de atención a las opciones de toda biblioteca, un espacio para lectura, la consulta y el préstamo, de desarrollo de técnicas y estrategias de animación lectora, creación literaria, juegos escénicos, teatro, tertulias y encuentros con personajes populares, actividades diversas relacionadas con el mundo del libro y la lectura, temas monográficos, iniciación y desarrollo de técnicas de estudio, aprender a aprender, apoyo a las tareas escolares. Y proyectos compartidos con otros agentes de las bibliotecas escolares, la aventura de leer con ayuntamientos, los diarios de lectura, biblioteca en familia, mochilas viajeras y exposiciones itinerantes con la Fundación BBK, y actividades relacionadas con las matemáticas, talleres de libros y juegos de ingenio, lógica y habilidad, con la colaboración del Departamento de Matemáticas de la UPVHU. Adicionalmente, por parte del Departamento de Cultura y Política Lingüística, se establecen las ayudas para la promoción de la lectura y el uso de los servicios de las bibliotecas públicas integradas en la Red de Lectura Pública de Euskadi, en el convencimiento de que la afición a los libros y el hábito de utilizar las bibliotecas se adquiere más fácilmente durante la infancia y la juventud. Toda una batería de actuaciones con un enfoque global que pretende influir de manera positiva en el contexto de aprendizaje del alumnado, el entorno familiar y el entorno escolar como elementos clave de la mejora en el rendimiento en comprensión lectora. Hau dira, sai hau, gobernu hau, ikuspegi integrala eta koordinatu baliatuz, legegintzaldi honen hasiera-hasieratik irakurmena hobetzeko lantzen ari den ekintza sorta. Eta orain, azalpen hauen ondoren, izan ditzakezuen zalantzak argitzeko prest gaude, hizkuntza sailburuordea eta ISEIBko zuzendaria eta hirurora.